gaur egungo mundu globalizatu eta imperialista hontan, azken finean aintzen da benak merkatuak, lobisak eta presio taldiak dira. Horrekin sortzen den mundu mota gaur egun daukuna, bada norbanako xumien babesbariko mundu bat, ez? Eta xumiak esatian eta norbanakoak badia zuek, ni, gu eta baitxa pixkatu urrutixeago bizi dian hainbat eta hainbat lagun. Horrekin batera, esatia gaur egun Euskal Herrian daukun kontestu politikoan, hortan osotasunean eraitzeko aukera gutxi daukula, ez? Eta baliabide murritza diala. Azkenian hor parte hartzen da benak eta politika arrazistak gauzatzen dituen supraentidade horrek, izen Espainiar estatua o Frantziar estatua edo baitxa Europar Batasuna eta beren lege xenofoboak errefuxiatuekin, guk hortan osotasunean eraiteko aukera gutxi dauzku, ez? Azkenian azaldu biharra da ona da baitxa pixkat ulertzeko, ez? Gaur egun horren bogan daen hitzak, ez? Errefuxiatu hitzak o etorkinen grupo horrek, ez? Kolektibo horrek, eta inkluso gu geu, herriko jendia norbanako xumiak, modu batera edo bestera, enfrenta hoitxe gaitzuen kolektibo horren kontra, erak ez daukenian kulpaik, ez? Azken finean hasieran esan duen moduan, hau dana merkatu batik da, lobixiatik da, imperialismo batik da, globalizazio batik da, eta horren aurre egingo daben bakarra EH Bildu da. Aurrein dauzkun erramintxekin. Gaur egun, daukun kontestu politikoa Euskal Herrian dana da, eta baliabideak murritzak izango dira aurrez aipau moduan, baina garbi gatu bidana da, inok, guk geuk ez eginoan ingo moduan, inok ez dugu bere amalurra eta bere herrisa, bere jendia, bere familizia atzian lagatzen kapritxoz. Hau dana da intereseatik, geostrategikoak, geopolitikoak, azken finean dirua. Eta, azkenian oine igande hontan zita dauku eta hitza hundixak bota ditzu, geopolitika, geostrategia, baina pausoz pauso hasi beharreko bide bada, eta bide hori igandian hasten da, domeka hontan hasten da, EH Bilduai botua emunaz, nire proposamena behintzet hori da, biharko egunean Euskal Herri aske eta subirano bat baldin badauku, orek asko eta integratzaile izango den gizarte bat sortzeko.